Jaione Olaizolana, Oiartzorra eta nire alaba Intza eta Junek txirrindularitza egiten dute. Euskara eta kirola elkartzen direnean, euskararentzako ingurune natural bat sortzen da eta elkartrukatzen diren balioen ondorioz euskararen normalizazioan eragin oso positiboa. Euskara gazteen egunerokoan sartu behar da. Horretarako kultura eta kirola oso garrantzitsuak dira. Egunero euskarazkoak ez diren estimulo asko jasotzen ditugu eta horregatik da garrantzitsua euskarazko ingurune naturalak sortzea. Guretzat normala da euskaraz entrenatzea, musika euskaraz entzutea, telebista euskaraz ikustea eta euskaraz bizitzea.